Egunon, Eba. Egunon. Eba López de Arroyabe, Bai. baserritarra eta EH Bilduko bozeramailea Arabako batzar nagusita. Bai, hori da. Balendabiziko galdera, urte bete pasa da, gutxi gora bera, gehiago ere bai, hauteskundeak izan zirela, nola doa batzar nagusita, foru aldundian, politikaren martxa, baina gehien bat begiratuta lehen sektoretika. Bueno, urte bat pasatu da, arrenia, ematen du atzi izan zela, baina ez. Urte bat pasatu da eta aldaketa pilo bat ikusi ditugu, batez ere nekazaritza arloan. Orain dela urte bat, sail berri bat egin zuten, Amaia Barredo izan zen diputatua, Medio Natural, Sostenibilidad, Agrikultura, eta urte bat pasatu ondoren, eta gauza asko pasatu ondoren, aurten gogoratu adibidez hortik otsailean, nola sektorea atera zen kaletara eta eskatzen eta aldarrikatzen etorkizuna nahi zutela, nik uste dut diputazioak hori entzun da ondoren, beste gauza bat edo beste mugimendu bat egin du, eta sail hori desagertu egin da, Amaia Barredo ere gobernura joan da, eta antolatute beste departamentu bat. Orain arte egin duten betikoa, nekazaritza saila. Orain beste diputatu badago, eta bai, hori bai dago Noemi Agirre da, eta barruan dago, eta sektorea oso ondo ezagutzen duenak. Eta alde horretatik aldaketa arraroak, baina esan dezakegu nekazaritza arloan gauza berririk ez, orain arte, planik ez, osea, diputazio honek ez dauka plan bat, ez daki nola egin gauzak hemendik aurrera edo etorkizun duin bat emateko sektoreari, eta nik uste dut horretan gaudela, ez? Gu borrokatzen horretan eta ere bai eskua luzatzen behin eta berriz, nik esan diet behin eta berriz, hau ezin dela aurrera eman edo ezin dugu beste kontatu gabe, orduan egin beharko duguna izango da itun bat, guztion artean lehenengo sektoreari, Arabako lehenengo sektoreari etorkizun duin bat emateko. Ze oraingo egoera oso zaila da, oso gogorra esango nuke ere bai, jendea oso sartuta dago, lehenengo sektorea ez da, momentuz ezin da bere kabuz bizi, diru laguntzak diputazio aldetik adibidez, eta sailetik diru laguntzak kudeatzen dituzte, hori bai, baina faltatzen dena da, beti faltatu du izan dena da, aurrera begira, etorkizunari begira zer, nola egingo dugun gauzak, eta horregatik hori esaten dudana ez, guk beti esan dugu, mesedez behar dugu akordioak, hau aurrera eramateko, ze hau bakarrik talde bat, bakarrik partidu politiko batek ezin duela egin. Así que, jarraitzen dugu betiko egoeran, eta betiko egoera ez badugu mugitzen, ez badugu gauza berriak egiten, hau okerrera joango da. Beraz, pentsatzen dugu diputazio honek badauka erronka potolo bat, guztion erronka da, baina zerbait egin beharko dugu, nahi badugu lehenengo sektore bizirik gutxienez mantentzea. Bai. Eskerrik asko, Eba. Zuei.